Kirolaz Blai, Txantrea auzoan kokatzen den EUNATBHiko kirol proiektua da. Ni aurten berria izan naiz EUNATE ikastetxean eta ikusi dut giro oso polita ikasleen artean, ikasle gehiengoak parte hartzen du jarduera guztietan eta oso garrantzitsua eta polita iruditu zait proiektu hau. Non atsedenaldietan kirol txapelketak ospatzen dira eta kirol txapelketatik aparte zumba bezalako erritmo jarduerak, zirko eskola eta kirol alternatiboak ere lantzen ditugu. Arratsaldetan ere herri kirolak eta kirolanitzak jarduerak ere proposatzen dira. Creemos que es importante la tercera hora en educación física en edad escolar para que luego en la edad adulta la población tenga adquirido el hábito de la práctica deportiva en su vida normal. Mila esker, 15 urte hauetan, proiektu honetatik pasa zareten guztioi, irakasle, ikasle, eskola komunitateko kideak eta pimakoei.